Urte berezia da, Getxoko kirolentzat aurtengoa, Europa kirol hiri gisa hautatu gaituztelako eta hori ospatu beharra dugulako. Eta Sydney, Wellington eta Nueva Yorkegaz batera, zirkuito honetako proba bat hartu ahal izatea, Europako herri bakarra izanik, guretzat oso posgarria da, eta baita be harro sentitzeko modukoa. Getxo kirol honen munduko muina bihurtu da egunotan, eta zalantzabarik nazioartean gure udalerrian irudi zabaltzea lagunduko duzku, txapelketa mundu osora zabalduko baita interneten bitartez. Baina ekitaldi honen bitartez ere, Getxoko skaterren elkarteari bidezkoa den gorazarrea eskaini gora dutzegu, urteetan zehar, la kantera modalitate honetako mundu mailako erreferentia bihurtu dabelako, besteak beste, alaingo ikotzea bezalako skaterrekaz. Beraz, Eusko Jaurlaritzari, Volconeri eta Frontside Events eri ekitaldi hau, handi hau, Getxon egiteko beren konpromisoa eskertzen deutziegu, eta lehen edizio hau skaterren nazioarteko egutegian sendotuko dagolakoan gagoz. Zapatuan, txapelketak goizeko 10:00 arratzaldeko 7:00 arte egingo direzela eta sarrera librea dala. Proba ikusteko 500 lagunentzako tokia daukan armaila ari direz ipintzen eta 2 pantalla erraldoia skate parkearen inguruan. Halaber, umeak jagoteko zerbitzua egongo da eta hori be debaldea izango da.